Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Maria Castenjon Lehorza, Berriozargo kulturgunean gaude, esango iguzu, asteko zergatik gauden hemen? Bai, begira, nik hasi nintzen Berriozarreko emakume talde batekin lanean 2009, osea, duela urte pila. Ematen nien noizbehinka kurtsoak, baina duela 5 urte hasi nintzen beraiekin kurtso guztia ematen. Orduan, daukadan talderik zaharrena da, eta orduan iruditzen zitzaidan, ba, pizka bat, ez, simbolo bezala, beste talde asko izan ditut, baina hau zaharrena den, ba, iruditzen zitzaidan oso toki polita izango zela, ba, elkarrezketarekin hasteko. Bai. Eta zer nolako ikastaroak egiten dituzu, Maria? Ba, denetari, baina normalean emakumea da pizka bat, ez, hortik tiraka hasten gara. Eman diete askotan hemen Berriozaren emakumeen historia, eta azkenengo kurtsoan egin genuen medizina eta emakumeak. Publizitatea landu dugu, baita ere zinema, eta aurten badaukagu beste proposamen bat, eta da pizka bat aktualitatea eta kultura, ez da izango bakarrik emakumeen inguruko gaiak, baizik eta pizka bat irekiagoa, bai. Ikastaroak ematen dituzu, bai. Historialaria zara, zinemakritikaria, arlo asko joratzen dituzu. Zuzeru berua nola aurkezten duzu? Jo, ba, ez dakit, zaila da, ez? Irakasle bezala, idazle bezala, zinemakritikoa bezala, baina, bueno, azken finean gauza asko dira, baina arlo berberan daude, eh? Eta horrelako lanpila izan da, freelance moduan egiten duzu bai. Lan, ez da? Ama bazara ere, bai. Familia, lagunak, baduzu denbora guztirako? Ba, duela bi urte galdetzen balima zenidan, esango nizuke baietz. Ez dakit urteak diren edo nahiko nekatua nagoela ja, baina azkenengo boladan kostatzen zait pizka bat. Ez ke gauza asko dira, osea, nire lana asko gustatzen zait, eta pasio handirekin egiten dut, baina bai, azken finean hori lana, familia, bai, ez daukat ozio asti handirik, eta asko nabari dute, ba, ez naizela espansionatzen, osea, bai, ez naizela zinemara joaten, bakarri joaten ez kritikak egitera, eta bai, baina, bueno, horrelakoa da freelancen bizitza, ez, eta momentuz horrela da gauza, bai. Gau asko, ordenagailuan eserita... Bai, nahiko, Rosendoke esaten duen bezala ez, notxez al pie del cañón, bai, gehiegi, bai. Gainera, klaro, arlo asko dira, gauza asko dira, klaro, freelance moduan bali mazaude, ezin duzu ezetxezan, orduan, bapatean badaukazu lan izugarria, gero badituzu hilabete batzuk lan gabe, bueno, baina... Baina, ere, zure lana gustoko. Bai, oso gustoko daukat nire lan. Ez daukat oso argi nik lan hau lan honen bila joan naizen, edo lan hau nire bila joan den, pizka bat bi gauzak dira uste dut. Bai. Beraz, historialaria, feminista ere, eta nola bukatu zuen azkenean zinema kritikak egiten?
Ba, nire tesiaren gaia eta tesinaren gaia oso gauza zaharra da tesinaren gauza, baino duela 10-15 urte egiten ziren, nire gaia zen nola errepresentatzen zituen espainiar zinemak emakumeak eta gizonak, feminitateak eta maskulinitateak. Orduan, baina zineman sartu nintzen, hasi nintzen pikara magazinen kritikak egiten. Nola hasi nintzen? Ba, pizka bat kasualitate. June Fernandez ezagutzen nuen Facebooken batez ere, eta bururatu zitzaidan, ba, agian idazten diot eta proposatzen diot zine kritikak feminismoaren ikuspuntutik egitea. Eta orduan, ba, oso ondo iruditu zitzaion eta bueno, ba, badara matzat ja 5 urte. Eta zure tesi egiteko, eta gero hortik bi liburu atera dira, ezta? Zergatik aukeratu zenuen zinemaren gaia, gustoko zenuen? Zinema oso gustoko nuen eta bueno, duela 10-15 urte zein, osea, nola errepresentatzen gaitu zinemak, ba, osea, espainiarre mailan ez zeuden lan asko, ezta investigazio asko. Orduan iruditu zitzaidan, ba bueno, beharrezkoa zela. Baina goazen hasieratik astera, Maria. Beti da ni gustatu izan zaizu idaztea? Bai. Ni txikia nintzenean eta galdetzen zidatenean, zer izan nahi duzu handia zarenean, idazlea. Bai, bai, oso, oso. Asko gustatu zait. Irakurtzea, idaztea, txikia nintzenean, banengoen egun guztia irakurtzen. Eta historia? Baita, bai, nik uste du gainera historia ikastea eta historia irakastea eta historiagilea izatea oso garrantzitsua dela gure gizarterako, ez? Badirudi ez duela inporta, baina gero plan de estudiosetan aldatu behar direnen gauza konturatzen gara oso garrantzitsua dela. Bai, nik uste du gainera, klaro, historia nork idatzi du garaileak, ez? Eta gizonak, ez? Eta orduan, ba, nik uste dut beste ikuspuntu batzuk eman behar direla. Eta nik humanitateak ikasi nituen hasiera batean, Logroñoko Unibertsitatean, eta, bueno, o sea, asko gustatu zitzaidan, ez? Karrera, pues, literatura, filosofia, ez? Eta historia baita, eta, bueno, ba, nik uste dut gainera oso garrantzitsua eta oso beharrezkoa dela. Zinemazalea izan zera txikitan? Bai, baita nire amak hor sartu zidan, bai pozoia ez, pizkat pelikula asko ikusten nituen baita. Etxean, gainera nire amari berdin zitzaion pizkat gehiago guztea eta segun ze pelikulak ikustea bai asko gustatu zait zinema baita. Baltzen eukan baten bat horrela, 11 alditan ikusitakoa. Bai, lokel bieto ze llebo, bai, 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 badakit iaia buruz bai txikian nintzenean eta, bueno, urteak pasata baita ikusi du baino, batez ere lokal biento ze llebo hori itzen dudanean, oza, izan ditut begiak eta ikusten du nire aintzinako etxea, ez, nire aitarekin, nire amarekin eta nire anaia Josurekin, ez, bai, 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 hor daukat gainera hor, bai, gainera eskarlata ojara zen oso pertsona hipotentea, ez, eta oso apurtzailea eta sekuentzia hori, ez, hain epikaz beteta, ez, de adios pongo por testigo, bai, bai, lokal biento ze llebo da nire pelikula. Ja, ordutik feminista ere. Bueno, claro, feminismaren bidea ez da hain erraza, ez? Zeren ze irudiak ditugu feministen inguruan, ez? Duela 30 urte edo 25 urte. Gainera nire belaunaldia bazirudien zegoela ezberdintasunetik kanpo, ez? Eta ordan, ba, nik hasi nintzen historia de mujeres egiten 19 urte nituenean eta unibertsitatean esaten zizuten, zertarako egiten duzu hau, ez? Emakumeak badaukazute guztia. Orduan izan zen baita prozesu bat. Onartu beharreko zerbait iaia? Bai, eta baita, klaro, feminismoa onartzen baduzu zure bizitza pertsonalen eta zure egunereko bizitzan aldaketa pila bat egin behar dituzu, ez? Eta hori ez da erraza eta ez da erosoa eta zurekin bizitzen den jendea diz gauzak esaten dizkiozun, ez? Eta orduan, bueno, zaila da, prozesu zaila bada, bai. Gogoan alduzu zineman ikusitako lehenengo filma
edo lehenengoetako bat. Jo, ba, nik uste dut, ete ikusi nuela. Ostea, baditute oroitzapenak, ete, ani, osea, pelikula gainera, ani ez hitzaidan ezer gustatu, bai. Eta zinemaz aparte, jolastu, zertan jolasten zinen? Ba, panpinekin, asko jolasten genuen, bai etxean, bai ikastolan, kromoekin, ubera, jolasten genuen ube telebistako telefilma, eta bueno, ban, do, no, ban, eta daiana, bai, eta hor badaukat, oroitzapen oso bizia uberen inguruan. Baina, bueno, ba, nik uste dut neska eta mutil guztiak jolasten zuten bezala, ez, patio batean, bai. Eskola garaiko oroitzapenak nolakoak dira? Oso onak, bai. Txikian nintzenean oso posibizi nintzen, etxean, ikastolan, bai, nahiko oroitzapen onak ditut, bai. Gaztetan, errebeldea izan zinen? Asko, bai, orain 16 urteko seme badaukat eta buf, gainera ez da oso errebeldea, baina gogoratzen dut nola nintzen ni eta bai, bai, oso oso errebeldea izan nintzen. Ordurako feminismoa zertzen eta bazenekien edo... Ez neukan ideia oso handirik, ez? Baina bai, oso gerrerak ginen. Niko gogoratzen naiz, orain bururatzen zait, Lizarrako ikastoran hasi zirela mutilak musera jolasten, eta ordan neskak ezin genuela musean jolastu, eta hor joan ginen hiruzpalau neskata zan genuen, osea, ezin dugula jolastu neskak izateagatik, eta bueno, musean hasi ginen jolasten, bai, horrelako gauzak, bai, baino, ez dituz ikusten militantzia bezala, ez? Ikusten duzu, ba, gauza normal bat bezala, ez? Osa, ez diguzue usten jolasten neska garelako, baina zer diozue, ez? Eta ordan, joaten zara, eta azten zara jolasten, eta jazta. Eta nola eta zergatik erabakizten nuen humanitateak ikastera? Historia asko gustatzen zaidalako, ez? Eta ordan, ba, zegoen pizka bat modan, humanitateak. Lizarran bizi nintzen, Logroñora joan nintzen, oso gertu zegoen, gainera ni aldatu nahi nuen pizka bat rollo guztia, ez? Eta orduan, ba, Logroñora joatea duela 20 piko urte joan zen Granadara joatea bezala, ez? Eta, osea, baditut herri asko, Lizarra, Iruña, Logroño eta Salamanca, baina Logroño jaten aizenean, ez da, osea, ematen dite emozio oso handia, ba, urte asko egon nintzelako bizitzen eta urte oso garrantzitsuak izan zirelako, klaro. Eta horrenbesteko hiri eta herriekin, nongoa egiten duzu zure burua? Ba, ez dakit, bueno, lizartarrak oso lizartarrak gara, osea, badaukagu oro oso sartuta. Ba, bueno, orain bizi naiz Arrigurenen, Arrigurenen parte sentitzen naiz, Logroñotik oso gertu baita sentitzen naiz, Salamankatik baita, ba, pizka bat, ez? Gainera, bizitzaren garaie ezberdinak dira eta bueno, pues bizi behar duzun une guztietan, ba bueno, ba sentitzen zara pizka bat bizizaren lekutik, ez? Bai. Eta asteari hasiera polita emateko zinema kontuak gaur Maria Castejonekin, arratsaldeon Maria. Kaixo, arratsaldeon. Eskerrik asko gurekin egoteagatik, badakigu. Zuei beti bezala. Astelena gogorra dela, ezta? Bai, pizka bat bai, bai. Maria Gurrea. Xaloako kazetari hoia, kaixo. Kaixo, egunon. Maria Castejoni buruz ari gara hizketan gaur, ez zaiguzu nola ezagutzen dezute elkar? Jo, ba, Maria nik uste ezagutu nuela pasaden ikasturtean, urte, duela urte bat pixkat gehiago nik uste. Eta ba, Xaloan hain zuzen ere izan zen laneko kontuekin. Eta pixkat emakumearen historia, feminismoa landu nahi genuen, eta bera gainera gero bihurtu zen Xaloako kolaboratzaile eta pixkat ba, hola ezagutu nuen, ez? Lehenengo elkarrizketan oroitzen naiz ba, berak euskara pixkat aztua zeukala, ez? Euskararen erabilera eta erderaz izango zela pentsatu zuen, gazteleraz. Eta esan nion, bueno, nahi bauzu beste egun batean egingo dugu eta agian hobe prestatu dezakezu eta ez animatuko naiz, beraz oso pertsona jatorra eta animatua, ez? Bai. Eta handik aurrera, kanpo, ezagutu aldezu gehiago? Ba, bai, ikastaro batean egoteko aukera izan nuen,
emakumearen historiaren inguruan, ba, mendez mende izan dako garapenak edo aldaketak eta bueno, gaurkotasuna ulertzeko ba, klabe batzuk ematen zituenak oso oso interesgarria. Esai guzu, nolakoa da Maria irakasle bezala? Zen nota jarriko zenioke? 10 bat. Nik esango nuke oso pertsona gertukoa dela, ez? Oso argia, oso gainera bere gaian oso jakituna, baina ez duzu ikusten ba diferentzia hori, ez? Irakaslearen eta ikaslearen edo artean. Bera jartzen da zure maila berean eta ez dago, ez dakit, mugarik, ez? Eta zer ikasi duzuzuk Mariarekin, zerbait badago zure bizitzara gero, zure bizitzarako hartu duzuna? Ba, esango nuke feminismoaren aldetik adibidez, nik nire burua aspaldi daukat feministatzat, baina berari esker, eta azken urtean izan da, baina agian ba, berrestea, ez? Nik neukan, ezakit, neuzkan bizipenak, neuzkan ideiak eta hori dena ba, berrestea eta asko zen informazio gehiago ukitzea eta ba, bere jakinduriatik pixkat eman digu, ez? Bere inguruan gauden hori. Bai. Badirudi batzutan, zuk daukezuna barruan, ba, igual norbaitek kanpotik esatea ez dakit, beharrezkoa dela, ez da? Bai, eta agian nik uste ere, gure edo nire akatsetako bat dela, bueno, nik horretaz ez dakit ez ere, edo ez daukat titulorik, ez? Hori berresteko edo ba, Mariarekin konturatu naiz, bueno, zeu zer badakit, ez? Nola bizi du Mariak feminismoa, Mariak Astejonek? Maria eta feminismoa hortxe daude, ez? Pegatuta, ez dago bereizketarik. Bera feminista da eta hala bizi da. Ez dago oso garrantzitsua da nik uste ez dagoela kontra esanik bere pertsonan, ez? Berak esaten du dagoena eta zalantzak badaude edo ba, planteatzen ditu, ez? Ez da ikuspuntu bat dago eta hor geratzen gara, ez? Batzutan ez ditugu gauzak oso argi beti. Eta badirudi gaur egun ere feminismoarekin ba, gauza batzuk bakarrik esan daitezkela edo eta batzutan ere gure buruan planteatzen dira zalantzak, ez? Ba, jo, ba, nik hau uste dut esan beharko nukela, baina egitan zalantza daukat, ez? Ezaki eta hau ere nola planteatu edo... Gomendatuko zenuke bere ikastaroetara joatea? Bai. Eta nori? Bai. Ba... Egia esan, adin guztietako ba, interesa duen edo nori. Bai, pues, 80 urte inguruko ikasleak ere badituela badakit, ba, beraientzat, ez dakit nola baiteko oparitxoa dela, ez? 15ean behin edo elkartzen dira, eta olako gaiak ba, tratatzea, ez? Ba, ez dakit, beste toki batean egian ezin dituzunak mai gainean jarri, ez? Gizonei ere gomendatuko nien, ez? Batzutan badirudi ere gu bakarrik joan gaitezkela holako hitzaldi edo ikastaroetara. Eta Maria Castejonentzat filmeren bat edo pertsonaien bat aukeratu beharko bazenu, zein? Bere antza duena edo pixkat Maria burura etortzen ekartzen didana, ez? Berarekin lotura duena edo. Bale, ba... zaila da galdera, baina polita. Esango nuke emakumeren bat apurtzailea, ez? Edo bere garaitik kanpo dagoena, ez? Pixkat aurreratua edo ba badakit berari asko gustatzen zaiola Brave pelikula. Agian izan daiteke ba bertako pertsonaia nagusia, ez? Merida printzesa bera bada bai fisikoki. Gainera, begira, badu antza pixkat, ez? Hortu nahi diot, bai. Ba, hori aukeratuko nuke edo adibidez Juego de Tronos edo lako serieren baten ba, perfil hori, ez, pixkat, bere denboratik at dagoena, ez, pixkat, apurtzailea, hola, zalantzak planteatzen dituztenak eta isilik ez egoten ez diren horietako baten bat, aria edo lako gerlariren bat, bai. Eta azkenik, Maria Castejon hiru hitzetan. Maria da... gertutasuna, pasioa, bai, pasioa dauka bere gorputz osoan, ez hitz egiteko moduan,
bere lana eta bizitza oso oso pegatuak daude berriz ere. Ez da pertsonaia, ez? Pertsonaia eta pertsona dira kasi gauza bera. Eta zintzotasuna. Bai, oso argia da. Oraingoan Iruñako Iturramako TV boxean gaude. Bai. Zergatik hemen? Ba, begira, duela 5 urte hasi ginen Iruñako udaletxeko udaletxearekin, berdintasun arloarekin, beraien berdintasun planekin, kurtzoak eta zineforunak antolatzen, ez? Orduan badaukate kariño oso nahiko handia toki honiak. Zinemak azken finean egiten du gizarteak eta emakumeak duen garrantzia isladatu, esan dezakegu. Goazen astera lehenengo gizartea hitz egiten. Uste aldezu nahasmen asko dagoela zer den feminismoa eta edo ez ezagutza bal dago? Bai, noski. Ez que, claro, badago esaldi oso famatua, ez? El feminismo es igual que el machismo, baino, pero al revés, ez? Ba, hori gezurra da. O sea, feminismoak nahi duena da emakumeen eskubideak aldarrikatzea gizarte hobeago bat edukitzeko. Bai emakumezkoentzat, bai gizonezkoentzat. Gainera, 20. Mendean eta 21. Mendean izan zen mugimendurik garrantzitsuena izan da, odolik gabeko iraultza bat izan delako. Odolik gabeko iraultza bakarra gainera. Eta bueno, pues, oso nahiko interes handia dago ba, feminismoa zer den ez jakitea, eta bestalde batetik nik uste dut autokritika oso handia egin behar dugula. Batzutan feministak ba, gure hitz egiteko moduarekin edo egunero guretzat eguneroko kontzeptuak direnak, baina gizartearentzat ez. Gero bestalde batetik, claro, guk aldarrikatzen duguna batzutan nahiko gogorra da, ez? Orduan badaukagu hor diskurso bat nahiko latza. Alere badirudi batzutan badagoela interesa esateko, ba feminismoa dela gizonen kontra egotea. Bai, hori da beste topiko bat, ez? Edo feministak itxusia garela, amargatuak eta batez ere gizonen kontra joan behar garela, ke ba, osea, zer nahi dugu eskubide guztiak edukitzea edo eskubide berak. Zer nahi dugu guztia, baina ez gara joan behar gizonezkoen kontra. Horrek ez du esan nahi gizonezkoak bere privilegioak begiratu behar dituztela. Ez da gizonezkoen kontra joatea, baizik ez zatea, haizu, zuk gizona jaiotzeagatik privilegio batzuk dituzu, baita klase privilegioak, ez? Edo arraza privilegioak daude, baina ozera, zu gizona biologikoa jaiotzara eta privilegioak dituzu. Eta hori da feminismoak, ez? Aldatu nahi duena. Eta zu, historia ikasten zaudelarik, nola hasten zara emakumeen paperaz interesatzen? Hasieratik, gainera nik zorte handia izan nuen, zeren emakumeen historiaren inguruan liburuak zeuden eta gainera gaztelaniera zeuden liburu horiek, ez? Orduan, bueno, bai, beti izan dut gura, ez? Jakin nola bizi ziren emakumeak erdiaroan eta beste garai batzuetan eta bueno, beti gustatu izan zait eta gero ja, bueno, jartzen zute pizkat San Benito, ez? Badago ja Maria hor bere lanekin eta orduan gehiago, ez? Osea, zen duzu, bueno, orduan gogo gehiago ditut, bai. Eta emakume historiko baten batekin geratuko zinake?
Ui, zaila da, asko gustatzen zait Angela Davis. Emakume beltza bat da, ez, eta ordan, ba, sufragisten inguruan, nituen oso idealizatua sufragistak, eta ba, ba, berak dio, ez, ba, sufragistak arrazismo kutsu oso garrantzitsua izan zutela batzuetan, eta, bueno, pues, claro, arrazakeriaren historia, eta, bueno, asko aldatu zitzaidan, aldatu zidan txipak Angela Davis. Bestalde batetik, Clara Campoamor baita asko gustatzen zait, tristura handia ematen dit bere historia. Sufragisten inguruan hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu ez mugimendu internazional bat, ez dakiz zer, pues hori estatu batuetan, Inglaterran, baita ere Indian, ez? Behin hemen, estatu espainolean bakarrik bere izan zen, ez? Orduan nola burrukatu zuen bera, claro, gero bere historia oso gaizki bukatu zen jende askoren abezala, ez? Exilioa, bakarrik gelditu, hil atzerrian, orduan, ba, bueno, baina oso emakume sutsua izan zen eta oso borrokatzailea eta baita asko gustatzen zaik Clara Campoamor, bai. Ikastaroak ematen dituzunean, nola somatzen duzu dagoela gizartea? Arritzen hau asko, ez dakigu gure historiari buruz ezer, bai, sufragistak, bai, agian bai, ez, baina atzerago joan da, pues, Christine de Pizan edo Olimpe de Juz, ez, edo beste emakume batzuk ez ditugu ezagutzen. Gazteak dire, gazteagoa baldin badira, agian, Simone de Beauvoir, bai, Angela Davis ez du inork iaia ezagutzen, orduan horrek asko arritzen hau. Badirudi feminismoa horrelako modan edo dagoela esan dezakegu komunikadibideetan eta asko entzuten da. Ona da, bide honean goazela uste duzu? A ber, nik uste dut bai da badagoela feminismoa modan. A ber, osea, feminismoa filosofia bat da, giza mugimendu bat eta giza mugimendu bat edo filosofia bat ezin daiteke modan egon, ez? Baina bai, bai, eske feminismoa modan dago. Nik badaukat kontzeptu bat feminismo txik izena duena, ez? Orduan, feminismo txik izan daiteke guzti hau. Alde batetik oso onuragarria da feminismoarentzat eta oso pozgarria da feminismo hitza hor egotea eta feminismoaren inguruan hausnarketak egitea. Ze motetako hausnarketak egiten dira komunikabideen inguruan, ba, bueno, bagian ez da Simone de Beauvoirreko el segundo sexo bezalako hausnarketak. Claro, bestalde batetik, feminismo txik, osea, kamiseta batean jartzea pues, feminismoaren inguruko iraultzak, ba, bueno, hori ja da kapitalismoarekin paktatzea. Eta hori oso arriskutsua da. Institutoetan ere ematen dituzu ikastaroak, ezta? Zer ikusten duzu horietan gaztetxoetan? Nik uste dut badaukagula hor ideia bat, ez? Gaur egungo gaztedia oso matxista dela eta oso patriarkala dela eta zaki zer. Hori gezurra da, osea, gaztedi guztiak izan gara patriarkalak eta matxistak. Batez ere aurkitu dudana irudiak lantzen ditudanean, ez? Badago hor neska bat hor super sexualizatua, ez? Eta horren bai neskak eta bai mutilek komentatzen dizute, baina bera hor dago nahi duelako, ez? Orduan, badaukate hor neoliberalismoa eta kapitalismoa oso sartuta, eta orduan, agian, zailagoa da guzti hori desmontatzea feminismoaren gaiak baino. Orain esaten duzula, bera dago hor nahi duelako publizitatean, telebistan horrelako munduan, zuk pertsonalki zer pentsatzen duzu Cristina Pedroche eta horrelako polemikei buruz? Cristina Pedroche gainera oso feministatzat jotzen du bere burua, ez dakit? Bueno, batzutan zaila da, ez da? Bai, zaila da, osea, a ber, Cristina Pedroche jar dezake nahi duen soinekoa, osea, faltaria maz, ez? Baina, klaro, bezalde batetik berak esaten duena, nik oso librea naiz hau jartzeko, bai, oso librea zara, baina gero bezalde batetik zaude Alberto Txikoterekin kampanadak ematen eta nola doa Alberto Txikote? Guztiz jantzita, ez? Eta zergatik zaude zukor, ba, soineko hori jartzen duzulako.
ezin di esaioket Cristina Pedro Txeri esan, ez dela feminista, bera jartzen delako soineko hori, osea, faltaria maz, ez? Baina, klaro, ez ara inlibre, ez? Osea, zuk, bai, baina, zaude hor, zaudelako erdi biluzik. Batzutan gauzak ez dira txuriak eta beltzak? Ez, inoiz ez dira gauzak ez txuriak ez beltzak, baina, klaro, gero, feminismoaren aldeetik, eta, bai, Cristina Pedro Txeri, bai, ze gaiz, ez daki kuantos, bai, ez daite ere ondo iruditzen. Feminismoa zitze egitean ezin dugu aztu inola zere, genero indarkeria. Gure mendeko pandemia dela esan dezakegu? Gure mendeko eta gure historiako pandemia, bai. Eta gainera, osea, indarkeri motazko daude, eh? Osea, ez bakarrik erailketak, baizik eta indarkeri psikologikoa, beste indarkeri mota batzuk, osea, zergatik emakumeok irabazten dugu gutxiago lan berdina egiteagatik, hor badaukagu baita buf, osea, indarkeri motazko daude, gehien ezagutzen duguna da genero indarkeriaren legeak hartzen duena, baina indarkeri motazko daude. Eta hau bideratzeko? Jo, ez dakit oso zaila da, zeren, klaro, feminismo instituzionalatik ez, mujer denuncia, ba ez, osea, ez, zer, lortzen duzu, ez. Berak zure gizon, edo gizon, oia, nahi bali mazaitu hil, hilko zaitu, ez, orduan nik uste dut pentsatu behar dugula, eta bueno, osea, oso gai serioa da, oso gai latza, eta hor, bueno, nirik pertsonalki asko mintzen hauen gaia da, bai. Gai azpiskatxo bat aldatuko dugu, zinemaz mintzatuko gara orain. Zuk zein pertsona izan nahi zenuke filma edo telesail batean? Ba, bueno, lehen komentatu dudan bezala, Eskarlata O'Hara, ez? Nola hartu kortinak, ez? Eta joan soineko batekin gero, ba, beste pertsonai batzuk, adibidez, Candice Everdeen, Los Juegos del Hambreko pertsonai asko gustatzen zait. Gero badago beste pelikula bat, Grandma, izena duena, Lily Tomlin da bere protagonista, eta da oso amona irreberentea, ez? Eta bai, gainera intelektuala da bera, baita, eta hor badauka asko identifikatzen naiz berarekin. Dirty Dancing-eko pertsonaiarekin, baita Baby, ez? Nola, gainera pelikula horiko zinuen nahiko gaztetxoa. Eta Patrick Swayze izatea, baita gustatuko litzaidake, ez? Emakumea izateagatik ez da beharrezkoa emakumezko batekin identifikatzea. Nik uste dut identifikazioaren gaia nahiko irekiagoa dela, bai. Bueno, gero, duela gutxi ezagutu duan pertsonai bat, eta hori bai izango litzateke guztokoena, Mae West, ez? Aktoreza, bera lan egin zuen pasaren mendeko goita amar, edo berrogeiko amarkadan, eta nola mugitzen den, nola mugitzen den zen olako esaldiak ezaten dituen, bai, Mae West, bai, guztatuko litzateke, bai. Eskarlata O'Hara baino gehiago, bai. Eta zein pertsona igorrotatzen duzu emakumearen irudi okerra ematen duelako? Hoi, ba nik, osea, pertsona bati gorrotoa edukitzeko, ba ez dakit, osea, torrenteri egon nahiko gorrotoa diot. Azken aldian, zineman, filma oso komertzialetan gainera, bat dirudi badagoela tendentzia bat, emakumeak egoteko, badibidez Wonder Womanek takila oso nahi izan zuen, Star Warseko azkeneko bi filmek emakumeak dituzte protagonistatzat. Tendentzia badago? Bai, oso tendentzia argia duela 15 urte hau pentsa ezina zen, ez? Horra, badaude, Kazafantasmak, Los Juegos del Hambre, Mad Max, ez? Bai, hor badago oso tendentzia argia, eta nire ustez oso interesgarria, eta oso garrantzitsua. Wonder Woman feminizada, nire ustez ez, baina hor badaukagu pertsonai bat oso garrantzitsua, nik nire alabarekin joan nintzen pelikula ikustea, eta ikusten zuenean, osa, zegoen horrela, ez? Eta hori oso garrantzitsua da, gainera, osa, manpo horroak ematen dituzten emakumeak, eta akziozko roletan dauden emakumeak oso interesgarriak dira, eta oso beharrezkoak. Beharrezkoak dira, eta baita ere, adibidez, aurfilmetan. Disney ere
asko aldatu dugu. Bai. Dela uste dugu, ez da, zer aldaketa pasa da? Edurne zuritik Baianara adibidez. Ba, izugarrizkoa, ez? Bueno, hor daukagu Mulan, ez? Pizka bat lehenago, baina Brave-ekin apurtu zen guztia, ez? Osea, bai, osea, Edurne zuri eta guzti hauek zer dira, pues, osea, unas cándidas, ez? Dira in inocenteak, guztia da oso polita eta gero Brave-ekin, osea, nola apurtzen den, berak ez du nahi printze bat, bera da oso gai bere gauzak egiteko, bera marekin izugarrizko izkanbila dauka, ez? Zeren bera nahi du izan modu batez eta bera ma ez, Frozenek pizka bat jarraitzen du, gainera, zein da benetazko, amodioazko musu ba bere aizparena, ez? Printzea gainera hor bere Kristok, ez? Dio, ba nola eskondu bazara printze batekin zi bakarrik ezagutzen duzu duela egun bat, ez? Malefikak baita jarraitzen du eta Baianak baita. Gainera badira oso emakume indartsuak, oso emakume trebeak eta gainera eske pelikula horiek ez dituzte ikusten bakarrik neskak, baizik eta ikusten dituzte baita mutilak. Garrantzitsua da beraz, txikietatik hasten bada, naiz eta ez jakin zer den feminismoa. Bai, claro, noski, ez dute jakin beharri, claro. Bai, berdintasun hori lortzeko garrantzitsua da. Bai, eta, bueno, pelikulak, abestiak oso garrantzitsuak dira. Abestien kontua, ba, bueno, hor badaukagu lan baita oso garrantzitsua, baina, bueno, claro, baita, oza, zaiatu behar gara jakin dezaten, abesti batzuk matxista direla, baina ezin ditzakegu demonizatu. Osea, ezin dugu utzi segun ze abestiak, esan, hau ez duzu entzun behar, zenen orduan ez dute ulertu behar ezer, ez? Horan, esan bazaia, abesti hauek begiran zeneskak agertzen diren bideoklipetan, begiran zenolako hitzak dituzten, begira zenolako mezuak botatzen dituzten, baina izan daitezen bai neskak, bai mutilak kostiente, ez? Baina esan, hau ez duzu entzun behar, ba ez, hori ez da bidea. Soilik entzun beharrean ezagutu. Bai, claro. Ba, pues da Edurne zuri bezala, ba ni iruditzen zait horror bat, ez? Baino, osea, ikusi behar dugu eta erakutsi behar diegu eta zergatik ez zaigu gustatzen edo begira zer rolak dituen, ez? Osea, gainera La Bella Durmiente oso osea, badago bera pelikula guztia etxanda eta batean dator mutiko bat eta ematen dio musu bat. Zu komentatzen diezunean, aizu ezuei, iruditzen zaizue normala dela. Zu zaudela hor etxanda eta batean dator mutiko bat, ematen dizu musu bat, zuk, ai ba, esnatzen zara eta berarekin zoaz eskontzera eta bizi guztia pasatzera, eta horren esatzen dizute, ez! Eta pelikula ikusten dutenean, badaude hor guztia sartzen, ez? Beraz gurasoekin, zuk egin zenuela, pentsatzen dut, seme alabekin, izketa egin, naturaztentasunez, pelikuletaz, bai, klaro, nire abestitaz. Nire seme eta nire alabari joaten aizenan, jazten dira, venga, ma, ja, izilik, badakigula, venga, jazta, ja, ez, baina, bai, hor, zaila izan zen, zeren, aziera batekin joaten nintzen hor diskurso guztiarekin, eta, karo, pergiratzen induten, hori esaten, zer dio, ez zeidaten, ezer ulertzen, eta gero jazan nuen, osea, klaro, ezin zaitezke doktrinarekin joan, eta, bueno, ama izatea, eta berdintasun arloetan lan egitea, eta gero praktikan jartzea zuretzean zaila da, badea, da lan egiten zunean bezala, ez? Zaude, azte guztietan lanean, eta bapatean heltzen da azte burua, eta esaten dizute, tiempo de calidad, ez? Eta zaten duzu zer da hori, osea, badara matzat berrogei ordu azte guztian lanean, eta zer jarri behar nahiz nire semeekin, pudeak egitean, nire dudan aginda sofa, jarri eta telebizta ikusi, ez? Ba, berdintasunarekin gertatzen da pizka bat gauza, bera, baina, bueno, hor gaude pizka bat. Klaro, nik esaten nuen, ba, printzesak ez, la rosa ez, baina, klaro, esaten nuen, nago reproduzitzen justo kontrakoa, ez? Eta hor da, ba, bueno, maiz eta asko ez gustatu, printzesak egon behar dira, la rosa baita egon behar da, eta baina beti esaten, ez? Eta gero, ba, begiratzen zaitu zure alabak, ez? Ze pesada, baina, bueno. Seriak oso modan daude, bai? Bai. Badukezu baten bat horrela guen engantzatuta zaudena.
Jo, ba, bukatu du Juego de Tronos. Esan nuen, hasi nintzen, hasi nuen seria ikusten ez itxean ez gustatzen da kulebroi bat delako, baina azkenan, claro, engatzatu naiz. Gainera, bueno, claro, ni seriak baita lantzen ditut, orduan ikusi behar ditut, ez? Juego de Tronos ikusi dut, Girls ikusi dut baita duela gutxi, kostatu zitzaidan baita, claro, hogei urteko neska horiek nik esaten nuen minoket pabaz, ez? Baina ez, gero badaukate hor beste kutsu bat, ez? Zer ikusi dut duela gutxi baita Top of the Lake, Jane Campionen serie bat, bi temporada dituena, asko gustatu zait, eta bueno, pues, batez ere aurten kurtzo honetan seriak lantzen hasiko naiz, ba, interes handia daukatelako eta jende asko ikusten ditugulako, eta serietan bai egon dela izugarrizko apurketa, osea, emakumeen pertsonaien inguruan, gizonezkoetan baita, osea, LGTBI kolektiboko pertsonaietan, eta nik uste dut hor dagoela, oso gauza oso interesgarriak eta oso garrantzitsuak daudela hor pasatzen serien inguruan, bai. Geroz eta gehiago emakumeak protagonista. Bai, asko. Protagonistak indartsuak, gainera, ausartak. Gainera, hau ez da pelikula bat bezala, ez? Pelikula batean bat daukazu ordu terdia edo bi ordu, eta, claro, serie batekin, zazpi temporada, amairu kapitulo, ordu bateko kapituloak ordan bat daukazu hor aukera gauza asko kontatzeko, bai. Zinema, ikastaroak, liburuak, zertan zaude orain, ze proiektu dauzkazu? Bueno, ba, kurtzo honetarako alde batetik 2018an argitaratuko da nire hirugarren liburua, eta gero bezalde batetik, ba, urrian hasiko dira kurtzoak, hemen Zibibox ensantzen serien inguruko kurtso bat edukiko dugu, 15 egunean behin, nahiko oso pozinago kurtso honekin ban nahi dute ateratzea, gero bezalde batetik hemen egingo ditugu baita zineforunak astelen batean bai eta beste astelen batean ez, eta gero baita Sarriugurengo Joakim de Lizarraga ikastetxe publikoan, pasaden urtean egon nintzen kurtso guztiak apimaren bidez berdintasun tailerrak ematen, eta urten baita hasiko naiz. Maria Castejonekin gaude gaur, esango diguzu zer lotura duzun berarekin? Bai, ba, biak 75ean jaio ginen, eta amak aizpak ditugu, orduan oso elkarrekin hasi garela, esan daiteke. Lehengusinak, beraz, bai, ze harreman izan duzu txikitatik? Bueno, ba, 9 hilabeteko aldea dugu, ni martxokoa eta bera bendukoa da. Eta ikastolara elkarrekin joan izan gara, gela berdinera, pues, garai bateko 8. mailara arte, 14 urte genituen arte. Gero ia bakoitzak bere ibilbidea egin dugu, baina bai, oso gertuko ezaguna eta familia artekoa dut. Eta txikitan pikerik edo lakorik bazenuten? Hori beti izaten zen, bakizu, ume artean horrela izaten da, gainera gela berdinera joanez. Bai, ikastola barruan elkarrekin, eta kanpoan ere bai, eta, bueno, izaten zen, baina bai, harreman hona daukagu, bai. Oroitzapen politiak? Oso, bai. Eta nolakoa zen Maria txikitan? Bihurria, rebeldea, txintxoa? Maria zen, oso neska txikia eta bizkorra, bai. Bai, txintxoa zen, esan zen, bueno, gelan eta beti hola oso ondo ibiltzen zena, oso irakurtzalea. Gainera, goiztiarra, esan nahi zut hori ez, besteok baino horrena gola liburuak, gola erretzen zituen horietakoa izan da, bai. Beraz, beti da nik irakurle amorratua izan da? Bai, nik uste dut irakurtzen ikasi genuenetik, 6-7 urterekin hasi, eta gaur daino, bai. Eta orain familian nola da Maria, bazkari batean edo... Emakume iztuna da, Maria, ez da? Bueno, jatorra, lagunen laguna, isilik egoten ez dana, hola... Zer esango dizut. Oso feminista alda familian?
Beno, ez bereziki, ez bereziki, bera, bueno, beste, agian, ez dakit, esango dizut. Gu oso familia, emakume familia dugu, ez, amak eta lau aizpa dira, lehen guzinak gehientsuenak ere neskak, emakumeak orduan, ez dakit, emakume batzarrak izaten dira elkartzen garen, ez da, naturala da zuen. Feminista izan beharrik, esan nahi. Naturala da zuen familia, orduan. Bai, bai. Bere lana edo ibilbidea zuk zer azpimarratuko zenuke? Beno, beti letra emakumea izan da, ezta? Berak Logroñon ikasi zuen, zean, humanitateak, eta gerora bere doktora dutza Salamankan. Oso letra emakumea, oso pasio handiz bizitzen duena, historian horrez, ikertzen ibiltzea eta gustatzen zaiona, eta azkeneko, zesango dizut, dozena urte hauetan, batez ere emakume munduan sakontzen, da filma gintza, eta emakumearen papera nolakoa izan den, ze ikuspuntu desberdinetatik enfokatu izan, den, eta nik hori azpimarratuko nuke. Maria, eta zerbait ikasi dezula, esan dezakezu zure bizitzan zehar? Beno, berak doktoratza egin zuenean, hainbeste urte ikertzen da pasandoren, editatu egin zuen bere doktoratza bukaerako lana, eta noski eskuratu nuen, eta irakurri nuen, eta bueno, zentzu horretan irekitzen ditu ikuspuntu berriak, enfoke berriak, agian, bai, konturatu ezaren gauzak, edo askotan ez, hainbeste gauza egiten ditugu gaur egun nik behintzat. Eta hainbeste ainoko abia dan, ez batzutan ez dugula denbora hartzen pixkat sakontzeko edo ikuspuntu desberdinetan, eta zentzu horretan, bai, mesedegarria izan dela esango nuke. Eta filme batekin geratu beharko balitz, zeinekin izango zen? Bera. Bera, nik entzun izan diot Eskarlata Oharari buruz, ez da? Hor, aizeak eraman zuena edo. Bai, txikitatik, gogoan dut gainera, bai bera Marita bai nire ari, beraiek oso gustoko zuten filma zen. Eta nik uste dut Mariak askotan ikusi izango zuela eta oso gustoko duela. Tarteka ateratzen duela pertsonaia hori, ez? Aipatzen duela edo. Bai, bai, esango nuke. Eta azken ibukatzeko, nola esango o definituko zenuke Maria Castejón hiru hitzetan? Maria Castejón. Geldi ezina, pasio handiko emakumea eta irakurtzalea. Zer esango nizuke? Aurrera begira bidea. Iraganean ezagutu zaitugu, lan arloan ere, orain zure gustuak eta ezagutu nahi ditugu, hurbiletik gure saio honetan. Ezaguzu, zer duzu gustoko zure denbora librean? Bueno, nire denbora librean familiarekin egon, lagunekin egon, nire txakurra atera eta batez ere deskantzatu, bai, pelikulak ikusi, bai. Lagunekin bueltatxo bat emateko lekurik? Iruñako alde zarra, bai, nahiko gustatzen zait, bira bat emateko, eta bueno, Sarriegurenen ja nahiko Sarriegurenen bizi garena, ja oso Sarriegurenekoa gara baita, eta bueno, oso gustora baita gaude hor. Bidaiatzeko herrialde bat? Ba, ez dakit ondartza daukan edozein herrialde. Iria edo herria? Iria, baino ez oso handia, osea, ez Madrid, Barcelona edo horrelako iriak, bai, pizka bat egoteko, bai, baino bizitzeko ez. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Bai, bai, nik uste dut baita, eta gero, bueno, ba, lehen komentatzen genuena, ez, egun non bizitzen zaren, egun ze bizitzako garaian zauden, pues, bakoitza da ditu bera gauza honak eta beste gauza ezain honak, baino batez ere bera gauza honak. Iruña, Lizarra edo Sagurrigureneko leku sekreturik? Ez daukat leku sekreturi, baina, bueno, Lizarrara joaten naizenean, Egaibaia ikuste asko posten nau.
Bai, asko gustatzen zait, pizka bat, bai, ez? Bakarri joatea gustatzen zait, ibai ikustea eta nahiko bakea ematen dit, bai. Bizipoza izateko egoera bat? Ba, maite dituan jendeak osasunez ondo daudenean eta, bueno, estabilitate ekonomiko bat, nez eta txikia izan daukadanean. Mitozalea zara? Bai, bueno, bai. Eta fetitxista pizka bat baita, bai. Jarraitu pizka bat. Niretzako pertsonai, bueno, oso garrantzitsua izan dena, bueno, ez da in mito bezala, ez, gainera biziri dago, izan da Rosendo Mercado, ez? Feminismoak eman dizkit segun ze ezagutza, baina rock and rollak eman dizkit bizitzeko modu bat, ez? Barrikada eta horrelakoa, ez? Baina Rosendo Mercadoren oso fana naiz. Talde bat edo musika, Rosendo pentsatzen dut? Bai, Leño, Barrikada, bai, La Polla Record, horrelako musika entzuten dut horra, gelitu nahiz bizka bat antikoa da musikarekin, baina oso gustokoa daukat, eta gero baita flamenkoa gustatzen zait, eta gero, ez daki delinkuentez, talde haue baita asko gustatzen zaizkit postasun handia ematen diatelako. Liburu bat? Liburu bat, basaia da, gainera nik ensaioa irakurtzen dut beti, orduan rollo bat naiz, ez? Horrenin nago Harry Potteren liburuak irakurtzen euskeraz. Eta gero lagun baten ensaio bat, Elisa MacLausenen Wonder Woman, el feminismo como superpoder. Atera berri den liburu bat da eta hasi naiz baita irakurtzen eta oso interesgarria da. Filma bat? Filma bat, ba, ez dakit, osea, niri baita oso garrantzitsua izan den filma bat Funtzion de Notxe, Josefina Molinaren Funtzion de Notxe izan da. Eta gero, baita oso gustokoa izan dudan zuzendari bat Basilio Martin Patino izan da. Ezke hil zen duela aste pare bat, ez? Eta badauka oso filma garrantzitsuak, oso apurgarriak, eta beste herrialde batean bizi izan balitz, segurazko jende guztiak ezagutuko genukela. Telesail bat? Oi, hori bai zaila dela. Bueno, niretzako lehenengoa pizka bat Lo Soprano izan zen. Hor izan zen, eso, un antes y un después, hasi nintzenean ikustean. Bueno, gero tipiko guztiak, ez? The Wire baita oso gustokoa daukat, eta, bueno, baren ikusten nahi zen serie asko, Glow oso berria dena, eta, bueno, serie guztiak ikusten ditut, ez? Baina lehenengoa Lo Soprano izan zen, bai. Sukaldari trebea zara? Ez, zaitez, ez que gainera. Ez naiz bat ere trebea eta ez que zait gustatzen sukaldea, ez etxerako lanak. Egin bar dira, baina ez gustatzen ez. Zer leku du euskerak zure bizitzan? Ba, nahiko garrantzitsua, baina, bueno, Logroñora joan nintzenean bizitzera, ba, apurtu nuen pizka bat euskararekin. Eta gero, bueno, politikoki oso une latzak, ez, pasa dira, eta, bueno, hor pizka bat kortozirkuitatu nuen. Eta, bueno, duela urte pare bat, hasi nintzen berriz, batez ere Zarregurengo eskolan ematen dituan tailerrekin, eta, bueno, oso pozinago, gainera, aurten ze bat ateratzen zaiatzen ari naiz, orduan banago euskararekin atope. Bai, bueno, euskadunan naiz betidanik, eta, bueno, oso leku garrantzitsua izan du, eta orain baita, ez. Berreskuratzen ari naiz pizka bat. Uste duzu gizartarekin konprometituak izan behar garela? Bai, garen baina asko zaz gehiago, bai, noski. Eta natura zaindu? Baita. Ez que, klaro, natura ez badugu zaintzen, ez? Guztia zuntzituko dugu. Gaur egungo harremanak egokiak direla uste duzu? Bai, ez? Osea, bueno, nik uste dut oso interneten mundua nahiko aldatu dituela harremanen munduak, baina, bueno, harremanak unibertsalak dira, ez? Ni baditu lagunak Facebook aurretik ia-ia ez nekiela zen bere bizitzetaz, eta Facebooken gaudenetik asko dakit bere bizitzetaz, ez? Bai, nik uste dut, bueno, giza harremanak osoko latzak dira batzutan, ez? Lankidekin, familiarekin, senarrarekin, semeekin, bueno, asko landu behar dugu, eta gainera ez digute harremanak
nola izan erakusten, ez? Eskoletan erakusten digute matematika, literatura, baina ikustut hor inteligentzia emozionalaren arlotik gehiago lan duan dugula. Empatia, batez ere. Eta azkenik, Maria Castejón Lehorza hiru hitzetan. Uf, hori bai zaila dela. Ai, ez dakit nik izango nintzateke gain nire buruataz. Ba, ez dakit. Bueno, pues oso langilea, lanaren inguruan perfekzio patologiko oso handia, eta, bueno, pues ama eta laguna, eta gutxi gehiago. Lotxa handia ematen dit, begira zer buruz hitz egin dudan, ez? Baina orain nire burua definitzea gui nik ez naiz gai. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.